Bueno, herri kiroletan. Ze oroitapen dazkak herri kirolan munduan? Bizi guztia hortze bino eta... Bizi guztia bertan ibili daiz, ezta? Beti hortze. Eta baina nik, egiten oinak ordezen ni horrekin da. Aldre bezke handi batzuk egiten ikor. Bai, zeintzuk? Hor, herri kirolien, una izateko, Bai. hartu berdik ofizio bat, aproba, daiban amarre, maeken aprob. Bai. Eta hause, mentxe arlatzen undotxuen, eta antxe Eta harraiekin, eta harri eman, eta ua landu, ezta? Ni beti aldrebez. Beti danea, ezta? Beti aldrebez. Zehozetan, azte manitzan olako horiatik, gare jauzten, zehoze hasi nintzen, baina nautzik esan zien, ez, hola esilikek. Entrenamentu harri jauzten nintzen, eta horren gunien proba, txinga batea, eta... Eta gero gerriko minak, eta besteko ziat, eta tan aldrebez, ezta? Bai, nik, arrezkio, zenbat aldizak horretzat, baina, bueno, hori pasatu zio, goina perriak. Baina nik, beste mategola nahi baldin mou, esango zio. Herri kirolian, una izatien nahi baldin badek, Zoz eta dedikatu gai. bat, alba da. Bai. Eta harta, antxe izango ez, ba... Azkenian bizitzan ala izatek, bai lantokitan, eta bai historitan, eta danian, ezta? Bai, hori esaten da, no? Danian una... Muchos oficios, pobre seguro. Lehen ala izatzen. Ala izatek. Hortxe. Ba, eta nik hori guri aitak hori beti jakutzi gu, gu errekiroletan ez, porque gu gorputza bezalako etzekau gure etxian. Eta orduan, guri laneako jakutzi zigukena, eta aitak beti garrantzitsuna, ofizio bat ondo ikasi. Igualdik, o sukaldari, o arotza, o nebeek pintore, baina ofizio bat ondo ikasten baek, baleko izango aizo. Bai. Nike baina, orduan, gaztetan ez da gortzen hola guztek. Gaztetan, eta guztua, eta launak, eta datorren zeien zango duzu, bat ira, gaura hori, eta gurdia baten da. Venga, eta danei baietz, ez da? Beti baietz. Beti baietz. Beti baietz.